guk betidanik planteatu izan genuen aralarretik eta baita momentu hartan abertzalen batasunetik behar beharrezkoa zela herri honetan ezker abertzalea ulertzeko beste modu bat. Arerio politikoa etsai bezala ikusiko zuena eta bueno, helburuak helburu batez ere indarra jarriko zukena moduetan, modu desberdin batzuetan. Hori egiten saiatu gara, nik uste dut ondoren legebiltzarrean egon garen ordezkariak bueno, ba, erakutsi genuela basela modua konbentzimentuaren bidetik gauzak lortzeko eta gaina lortu izan ditugu. Eta nik hori azpimarratu nahi dut, adibidez, zuk lantzen desunean, ez da bakarrik ideia hon bat eduki behar, landu egin behar da konplizidadea eta beste guztia konbentzitu behar dira. Eta hor, lortu genuen adibidez, ba, indarkeria polizialak eragindako biktimek erabat bastartuta zaudenak legetik, lege guztietatik, horiek aintzat hartzen hastea, ez bakarrik abertzale guztia, baizik eta baita sozialistak eta PPek ere baiezko botu eman zuen. Hau da, erakutsi genuen, praktikan, teorian aldarrikatzen genuena, eta nik uste dut momentu honetan oraindik beharrezkoa izaten jarraitzen duena, politikan behar beharrezkoa dela helburuak argi ukitzea, baina batez ere beharrezkoa dela beste iminik egiten estien estrategia politikoak aurrera eramatea, estrategia duintasun pertsonala edozein kausa politikoen gainetik jartzen dituen estrategiak aurrera eramatea, eta gaina bide hori dela eraginkorra. Horrek ematen dituela emaitzak, horrek egiten duelako bidea. Hortikan aurrera, esaten dizut, esaldi hau berez, esaldi hau da Anje Santemari, orduan Abeko bozeramailearen esaldia, bera aipatuz esan nuen, jarraitzen dut pentsatzen, herri honek behar duela bestelako ezker abertzale bat, nahiz eta gaur egun, bueno, ba, sortu den, nik ez dakit ezker abertzalea deitu daiteken, EH Bildu amalgama UTE hori, ez dakit ezker abertzalea den, denak ezker abertzalea sentitzen diren hor, beste batzuk, orain hor dauden batzuk, orain dela gutxi ez dituzte beren buru ezkerrekotzat zutenik, beraz, gehiago iruditzen zait dela interes elektoral bati erantzuten dion elkarketa bat, eta ez benetan, bueno, ba, auzio ideologiko politiko baten emaitza, baina hala ere, berdin zait zer den, nik sakon-sakonean iruditzen zait aldaketa egoera honetan, herri honetan behar dana, da, orain arte estrategia politiko-militarraren alde egin dutenak eta justifikatu dutenak, bueno, ba, gatazka politiko bat egoteak justifikatzen zuela arerio politikoa hiltzea, mentalidade hori aldatzea. Hori da, uste dudana, eta horrek uste dut bere osotasunean mantentzen dut beraz, ezker abertzale berria behar dela herri honetan.